Joan den larun batean, ekainak 7, Eibar elkartasunez eta itxaropen berdez jantzi zen. Goizeko 11:00 aurrera, 1000 pertsona inguruk parte hartu zuten minbiziaren aurka Gipuzkoan elkarteak antolatutako martxan, kirola eta kontzientzia jai giroan uztartuz. Ibilbideari ekin aurretik, parte hartzaileek motorrak berotzeko aukera izan zuten, Kaxa dantza eskolaren eskutik Untzagan egin zen zumba saioan. 11:00 puntuan abiatu zen, Untzaga plazan hasi eta amaitu zen martxa solidarioa. Eibarko musika eskolako kideek ibilbidea girotu zuten, bertaratutakoen urratsak lagunduz. Maña ez lakaina, herriko asoziazio solidario bat hasi zen antolatzen, eta hurrengo urtetan asoziazioak parte hartu daue antolakuntzan, eta pixkat ja kargu gehiena gure esku gelditu da, aurten 4. urtean. Helburua da, kantzerradan gaixotasuna bizibilizatzea, eta pixkat aktibidade solidario bat itxia, eta dirua bebai lortzia, bai investigaziorako, eta bertan asoziazioan ematen dugun zerbitzu guztiak doainik diez, eta pixkat hori mantentzeko. Lau izan dira 4. edizio honen helburu nagusiak, jarduera fisikoa tresna solidario gisa sustatzea, minbizia ikustaratzea tabuak hausteko, bizimodu osasungarria bultzatzea, eta batez ere gaixotasunarekin bizi diren pazientei, zein zenidei, ahotsa eta laguntza ematea. Eibarren jende desentek parte hartzen dau, 800 kamiseta baino gehiago saldu ditugu orain arte, eta espero dugu 1000 ingurura heltzia. Antolatzaileek Eibarrek beste behin eskainitako babesa eskertu zuten. Babesle nagusia den udalaren laguntza azpimarratu zuten, baita den voluntarioen eta bizilagunena ere, denen artean energiaz eta elkartasunez beteriko topaketa hau ahalbidetu baizuten. Minbiziaren aurkako bidea elkarrekin hobeto ibiltzen dela erakutsi zuten berriro jardunaldi astezin batean.